edo euskeraz irakurri behar da. Orduan hasiko naiz euskeraz irakurtzen. Maiatzean, Gipuzkoa osoan mobilizatzeko dei. Nun egongo ote gara 2051 urtean, 35 urte barru, nola biziko dira gure ondorengoak? Nolako irea arnastuko dute? Nolako zerbitzu sozialak edukiko dituzte? Zein gaixotasun sufrituko dituzte 2050 urtean? Nor eta zein dirurekin zainduko ditu gaixoak, zaharrak, umeak? Ezin dugu onartu erraustegi inposatu bat datozen 35 urtetarako kaltetuko dituena gure osasuna, ingurumena eta derona den finantza publikoa. Krisi ekonomiko sakonean bizi gara. Krisi ekonomikoak ekarri ditu krisi soziala, politikoa, humanitarioa. Konturatzen hasi gara lurra planeta bakarra dela, mugatua. Ezin dugu segitu berdin, erabili da bota, erabili da bota. Osasun krisi batean ere bizi gara. Gero eta bizi gehiago, gero eta gaixotasun berezi gehiago. Nola baimentzen dute erraustegi berri batekin kutsatzea gure airea eta gure ondorengo arnastuko dutena? Krisi humanitarioa ere badaukagu. Garapen ereduak eragindako krisi sozial eta humanitarioa. Gure etxetaraino ekarri du ezinbizia. Langabezia, lanpostuen prekarietatea, etxegabetzea, pobrezia gero gariagoa. Hori gutxi balitz, administrazioek inbertsio faraonikoetan xautu dituzte diru publikoak eta inbertsio sozial guztietan murrizketak egin dituzte. Murrizketak osasungintzan, murrizketak irakaskuntzan, gazten laguntzetan, ezindu eta pobreen laguntzetan. Esan diezaiogun ez, Gipuzkoarrek bizitzako 35 urterako hipotekatuko dituen erraustegiari. Alferrikakoa den erraustegiari. Urte asko daramatzagu oihukatzen erraustegirik ez. Errausketarik ez. Urteak daramatzate Gipuzkoan erraustegia egin nahian. Zerbitzu publikoekin aberazten diren enpresa handi ustelak eta lotxak gutxiko zenbait politikari. Erraustegia oraindik erabaki gabe egotea ez alda garaipen bat izan, baina gainera 2009an hasita Gipuzkoan martxan dago alternatiba, erraustegia baino garbiago, osasuntsuago eta merkeago. Gipuzkoako udalerrien erdia baino gehiagotan egunero dago martxan hondakinen kudeaketa alternatiboa. Gipuzkoan demostratzen ari gara ez dugula hondakinak erre behar. Orain nahita nahiezkoa da udalerri askok egin duten bideari beste guztiek ere jarraitzea. Gipuzkoar guztiok berdinak eskubideetan. Gipuzkoar guztiok berdinak bete beharretan. Denon betekizuna da hondakinak murriztea eta sortutakoak ondo sailkatu eta tratatzea. Bueno, orain euskal gaztelaraz.